Grabatzen ari garen unean, gaueko 12 eta 16 minutu diren honetan, Realak eta Villarrealek eSports Ligako 26. jardunaldiari dagokion norgehiagokaren analisia egingo dugu anoetan jokatu dute eta garaipena urpekari horiarentzat izan da 1-3 emaitzarekin. Gogoratu behar da, Reala lehengo astean Mallorcan irabaztetik zetorrela 1-2 azken atxean Mikel Merinok egin zuen gol horren ostean, Villarrealek berriz garaipena ezin aurkituta jarraitzen zuen ona iritsi arte, baina gaurkoan garaipena eskuratu du eta lehengoan Getaferen aurka bana berdindu zuen talde horiak. Gaurkoan Reala ere aldaketa batzuekin irten da 11koari dagokionez, baina Imanolek ez du asko ukitu nahi izan galako 11ko Alex Remiro izan da ATP-an, ohiko moduan Amari Traore jokatu du eskuine galetik, Javi Galanek ezkerre galetik, Pacheco eta Lenormand izan dira atzealdearen erdialdean, euskarri moduan Martin Zubimendi, aurrera xeago Brais Mendez eta Arsen Zakarian, gaur hasiera batean Arsen Zakarianen aldeko apustua barnetikan egin du, baina gertatu diren kontua gertatu ostean, Arsen Zakarianek kanporaka atera behar izan du, gero aipatuko dugu hori, eta aurrealdean eskuine galetik Kubo, ezkerre galetik Ander Barrenetxea eta goian Andres Silva izan dira. Villarreal Marcelinoren ohiko 4-4-2 sistemarekin irten da, Jorgensen izan da ATP-an, lauko lerroan ezkerre galetik Alberto Moreno, eskuine galetik Gerson Mosquera, Bailey eta Raúl Albiol esperientzia handiko bi atzelari atzealdearen erdialdean, zelai erdian Komesaina eta Kokelan, hegaletan ezkerraldetik Alex Baena, eskuinaldetik Ilias eta goian Gerard Moreno eta Gonzalo Guedes. Norgehiagoka hasiera-hasieratikan ikusi da partidaren afera nondik joan ziteke. Reala baloiaren jabetzaren bitartez aurreraka joanaz eta Villarreal berreskuratzen zuenean muturreko bi jokalarien abiadura aprobetxatu nahian eta Realeko hegaleko jokalarien erasokortasun hori baliatu nahian, nabarmen, Baena eta Ilias ziren bilatzen zituzten jokalariak, gero Gerard Moreno eta Guedes erdialde horretatik sar zitezen. Gonzalo Guedes izan da urtengo neguko merkatuko Villarrealen fitxaketetako bat, Valentzian eta Paris Saint-Germainen ez du zorte handirik izan, Wolvesen ere orain Villarrealen ari da frogatzen eta Marcelinoren sistema dela eta hor erdi puntan, koiko puntan, Gerard Moreno hori laguntzen aritu beharko du. Esan dugu hori, baina Realari lehenengo 7 minututan jada, 7. minutuan egin zuzen ere, Ander Barrenetxeak eskua bizkarrera eraman du, mina zuen eta astearteko partidaren garrantzia dela eta Imanolek aldaketa egitea erabaki du eta Olasagasti, Jonander Olasagasti berdeguneratu du. Horregatikan honek Zakarian kanporaka atera du, hau da, Ander Barrenetxearen hegal horretara, ezkerralde horretara, eta Jonander Olasagastik, Brais Mendez eta Martin Zubimendiri zelai erdi horretan lagundu die. Hala ere, Jonander Olasagastiren ohiko postua ez da hori, normalean Zubimendiren aldaketa naturala Olasagasti izango litzake, euskarri moduan hobekin moldatzen delako jokalari donostiarra, baloiaren irteera gehiago daukalako behar bada aurrera baloia kalitatearekin eta abiadurarekin eramateko baino gaurkoan gertatu dena gertatu ostean Imanolek bere aldeko apustua egin du. Eta, egia esan, arazo dezenterekin ikusi dugu 17. minutuan berak galdu duen baloi bat, zelai erdian Jonander Olasagastik berak, kornerrean amaitu du, kornerra atera dute Villarrealekoek, Raúl Albioli iritsi zaio bigarren zutoinera, honek buruz Santi Komesainari, eta Santi Komesainak norgehiagokako lehen gola egin du. Ordura arte Reala gehiago izaten ari zen, baina hor zelai erdian egindako akats txatxu baten ondorioz, Villarrealek sekulako abiadura duten jokalariak ditu hegaletan, bai Baena eta bai Ilias, eta hortikan min handia egin ohi dute eta zer esanik ez goian Gerard Moreno bezalako azeri bat edukita. Hortxe norgehiagokako lehen gola eta Realari nahikoa kostatzen ari zaio golak egitea, jada gainera atzealdean akatsak egiten baditu horrelakoak gertatzen direla. Halere, eta hemen
Ñabardura bat egin nahi nuke, Realaren arazoa zein den gaurkoan nik uste nahiko nabarmen ikusi dela. Realak erdiraketa gehiegi jartzen ditu, hau da, take kubok area zapaltzen duenean, edo kanporaka irten da, edo barneraka irten da hanka onarekin edo hanka eskasagoarekin, erdiraketa ipintzen du beti, eta hor, erdiko aurrelaria ezpaldima dago errematerako prest, ez dauka horrek eraginkortasunik, eta Realaren jokoari horixe falta zaio une honetan, eraginkortasuna. Asko erasotzen du talde txuri urdinak, ia une oro norgehiagokak dominatzen ditu, gaurkoan ere horrelaxe izan da, norgehiagokak dominatu egin du, baina hor ezpaldima daukazu erdiko aurrelaria eta erdiraketak eginaz jokatu nahi baduzu oso zaila da. Horregatik, horri konponbide bat ematearren edo, nik uste, take kubok gehiago bilatu behar duela atea. Atezaina gehiago frogatu behar du. Atzelaria gainean izango du, baina horretarako kalitatea badauka, eta baloiari indar pixka bat eman da, baloia atera joango da. Joango da atera. Eta beste gauza bat ere egin dezake. Gero noski zelaian beste modu bat ere ikusten da, baina denbora guztian ikusten baldin badugu, Realak joko berbera egiten du, hau da. Erdirak eta ipini eta bertan Villarrealekoek ateratzen zuten gaurkoan baloia. Zergatik ez take kubok area barruan dagoenean, iaia lau atzelari edo lau jokalari, bost jokalari baldin badaude area barruan defenditzen, bostetik hiru behintzat take kuboren gana joango dira. Eta bi nahiko libre bezala geratuko dira. Horregatikan, atzeko lerrotikan beste jokalari bat sartzen baldin baduzu kasu honetan, edo Brais Mendez edo Martin Zubimendi naiz eta Euskarri postuan aritu, bigarren lerro horretatik oso ongi iristen den jokalaria baita, hor bilatu behar du. Eta hori falta zaio Realari. Ez ditu jokaldiak amaitzen horregatik erdirak eta gehiegi egiten dituelako, eta gauza batengatik edo beste batengatik, erdiko aurrelariak ez dabiltza fin. Ez Andre Silva, Carlos Fernández min hartuta dago, eta Sadik ere ez dabil fin. Beraz, beste formula bat bilatu behar du, eta gaurkoan ligan. Baina hori, noski, kopan aplikatu behar dute, aste honetan Zubietan ikusi, eta horixe, eraginkortasuna falta baitzaio Realari. Eta horixe izan da, Realaren lehen zatiko arazoa, Villarrealek ez baitu ezer handirik egin. Kontraerasoan jokatzea zen euren, jokoa aurten esan dugu ez dabiltzala bat ere fin urpekari horiak, eta horixe falta izan zaio Realari, eta jada bigarren zatian, 47. minutuan, Reala lo irten da, eta beste atzealdeko akats baten ondorioz, Santi Komesainak bigarren gola egin du, kasu honetan Baenaren erdiraketa baten ostean, eta hemen jada iaia norgehiagoka errematatu du Realak, lehen zatian, bai Arsen Zakarianek falta bat langara bota du, baina falta hori ere esango dugu nahiko globoa egina zijoala, hau da, langan eman du, baina etzen gola aukera arriskutsu bat, ez da ere, gauzak diren bezala. Eta hementxe horixe, bigarren atzealdeko akatsa, Villarreal bigarren aldiz iritsi da, eta Santi Komesainak bigarren gola egin du. Beraz horixe. Realari lehen zatian eraginkortasuna falta izan zaio, eta bigarren zatian ere, beste horren beste hala ere, 46. minutuan, Amari Traore kendu du, ongi hemen Imanol, Amari Traorek lehen zatian min hartu du Alex Baenarekin, eta ondorioz Imanolek aldatu egin behar izan du, noski, aste arteko Mallorcaren aurkako norgehiagoka garrantzitsu horri begira, eta aldatu egin du eta ongi egin du. Eta Jon Mikel Aranburu irten da, minutu ona jokatu ditu, erasokor, baina noski ja bigarren gol horrek Realari sekulako mina egin dio, esaten dugu, saiatu dira txuri urdinak, 75. minutuan ere Brais eta Andre Silva kendu ditu gaurkoan. Brais saiatu da erdiraketen bitartez, baina esaten du, erdiraketen bitartez Realak eraginkortasun gutxi du, eta gehiago bilatu behar dute bai Braisek, baitakek, barrenetxea berreskuratzen baldin bada, Zakarian behar bada gehien saiatzen dena bera da, atera jaurtitzen, baina ez du eraginkortasun hori bilatzen, ez du Realak fitxatu zuen arrazoi hori edo ematen zelaian, eta hemen Brais eta Andre Silva ere, Andre Silvari gaurko norgehiagokan jokaldi bakarra gogoratzen diot, hor
momentu batean Albiolen edo Beiliren aurrean zegoela horpoz beste aldera eraman du baloia eta hor arriskua sortu du, baina orokorrean ez du errematerik egin, Kuboren erdiraketak ez ditu bat ere ongi baliatu, eta ez da ona Andre Silva Realean ematen ari den errendimendua. Brais Mendezi buruz, esan dugu, eta gero Merino eta Sadik atera dira, Mikel Merino finko horietako bat, Realak bai edo bai behar duen jokalari horietako bat, orainik ez du kontraturik berritu, eta hemen jada Realean alarma batzuk piztuak dira, ikusiko dugu zer gertatzen den azkenerako, eta gero berriz Umar Sadik ere zelairatu du, Sadik zer esango dugu beretaz ez, saiatzen den jokalaria da, gaurkoan behar da beste tamaino lasterka gutxiago egin du jokalari nigeriarrak, baina kontua kontu, Reala lehen gol horren bila zijoan, Villarrealentzat sekulako emaitza zen utxe eta bikoa kontuan hartuta ez duela ezertxo ere proposatu norgehiagokan zehar, bere jokoa kontraerasoan ateratzean oinarritu denean oso emaitza ona zen urpekari horiarentzat gaurkoa, eta atzealdean irmo jardun dira eta lortu dute. Egin batean, Sadik atera da, Sadikek ere ez ditut takeku oren eta Braisen ez, baina Olasagastiren eta Merinoren eta erdiraketak bat ere baliatu buruz erremate txikiren bat edo egiteko ez daude erdiko aurrelariak eta hori Reala eta arazo hori Reala pairatzen ari da. 70. minutuan min hartu du Alberto Morenok eta Jorge Cuenca atera du ezkerregaletik, normalean erdiko atzelari moduan ibiltzen da Jorge Cuenca, alere partida ona egin duela esango nuke, Alberto Morenoren egal horretatik, beretzako ere desberdina, baina Marcelinok partidaren aferak derrigortuta egindako aldaketa, eta gero Ilias kendu du Parejo sartzeko, Ilias jokalari erasokorragoa da, Parejo gehiago emango dizu atzealdean, eta noski hor Villarrealek atzealdean utzi behartzion sendo, jada 2 gol sartuak zituen, Realak beti arriskua sortzen du, gainera Merino atera du, bigarren lerrotika, naiz eta erdilaria izan oso ongi iristen den jokalari bat, buruz ere bikain ibiltzen dena, eta Parejorekin sendotasun hori bilatu du noski Villarrealek, eta gero Realak pixka bat partidaren afera aldatu den jokalaria aldatu. Zakarian kendu du, esan dugu, Arsen Zakarian saiatzen da, oso goiz atera behar izan du kanpokaldean jokatzera, barnekaldean Jonander Olasagasti sartu duelako Imanolek, baina saiatzen da, baina ez dakit, falta zaio hori borrokarik ania ez du irabazten, ez da oso jokalari bizia ere, eta Xeraldo Becker atera du, Xeraldo Becker lesio batetikan, itzuli da, min hartuta izan da Surinameko jokalaria, baina bera izan dela esango nuke gaurkoan Realaren jokalaririk onena atera denean abiadura eman dio, Javi Galanek ere nik uste beste gehigarri bat igo duela, bere presentziarekin, eta bera izan da, gehien saiatu dena, bera ere erdiraketak egiten saiatu da, baina noski ez baldin badago errematerik alferrik handa, eraginkordasunik ez du izan Realak, baina gehien saiatu dena bera izan da, eta egin batean Realaren lehen gola ere bere gandik etorri dela esan daiteke gerora, aipatuko dugula. Gero, 79. minutuan Gerard Moreno kendu du, norgehiagoka ona egin du Gerard Moreno, naiz eta ez duen golikan egin, behar bada. Esan badaiteke edo antzerki gehiago egin duela ere esan daiteke, Gerard Moreno gaurkoan jokatu baino, kontua kontu bere jokoa eraginkorra izan da Villarrealentzat, eta Sorloz, gure lagun zarra sartu da Sorloz, bi denboraldi egin zituen anoetan, jokalari maitatua izan zen, baina gauza bat eta beste 5 urterako kontratua sinatu zuen aurtengo udaran Villarrealekin, eta hortxe, Alexander Sorloz zelairatu da. Eta gero, 84. minutuan, Kapu eta Morales atera ditu, zelairatu ditu, Kokelan eta Baenari atxedena emateko, haueia da, fresko zeuden jokalariak baitziren, eta 86. minutuan, Merino esperantzaren gola egin du, hor 1000 errebote izan dira, Jorgensenek pare bat baloi atera ditu, baina azkenerako Merino sareaz zulatu du, Reala erasora joan da, baina 85. minutuan barkatu, Alexander Sorlozek Gedesen pase bat bikain baliatu eta Villarrealen 3. egin du eta hortxe amaitu da norgehiagoka. Porrot mingarria Realarentzat,
baina azken minutuekin geratu beharrean dira txuri urdinak, aste artean norgehiagoka oso garrantzitsua baitago, hemen ez dago zorigaiztokoa izateko denborarik, eta kontuan kondu, 1 eta 3, baina Realak esan bezala jarraitu beharra dauka. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!